Aztarnaz beteriko kaxak atera ditu ertzaintzak arratsaldean biktimen etxetik. Gertakariaren azken irudia da, baina eguna luzea izan da oso. Goizeko 8etan jaso dute abisua suhiltzaileek. Atxondoko zuhaitz aroztegia sutan zegoen eta Benito jabeetako bat zaurituta barruan. Eskuak eta oinak lotuta eta jasogailutik zintzilik aurkitu dute bi langileek. Zintzilikatuta hanketatik eta jipoituta egondala. Benito Galdakaoko ospitalera eraman dute segidan. Eta emazteari gertatutakoa azaltzera joan direnean, orduan azaleratu da hilketa bikoitza. Benitoren emaztea eta amagin arreba indarkeria zantzuekin hilda aurkitu dituzte Abadinoko Matiena auzoko etxebizitzan. Ertzaintzak uste du bi gertakariak lotuta daudela. Badakigu goiko partean sutea bertan provokatua segurazki izan dela. Dirudienez enpresako sutea norbaitek eragindu. Lekukoek esan dutenaren arabera, Benitok bi gazte izan direla esan du aroztegitik atera dutenean. Hala eta guztiz ere, hipotesi guztiak mahai gainean daude. Lapurretarena, indarkeria matxistarena eta enpresaren egoerari lotuta, baita kontu garbitzearena ere. Ez dakinik arazo benetakoak, baina bai badakit, errenka zabiltzela, ez? Suntsituta geratu den enpresa eta inguruak eta biktimen etxe bizitza arakatu ditu ertzaintzak krimenarekin zerikusia izan dezakeen tresna edota aztarnen bila. Eta langileek eta senitartekoek deklaratu dute komisarian. Benitori eguerdian eman diote sendagiria eta berari ere hartu diote deklarazioa. Dudarik gabe giltzarria izango da zer gertatu den argitzeko.